Bueno, nahiko urduri nago batez ere pregoiagatik. Gero, pregoia bota eta jatzukin entzuten dudan momentutik, hor murgilduko naiz jaietan eta gozatzera. Prestatuz pregoia, baina aldez aurretik ikusi nituen bideoak pasaden urtetakoak. Eta kriston maila altua zegoen, orduan hor beldurtu nintzen, baina pentsa nuen barrutitek atera behar nuela, azkenean, bizipena horretatik atera behar nuela, eta, ikastut ez dela gaizki geratu, behintzat, gure mezua anistasunaren inguruan da, eta, aldarrikapena egin nahi nuen, baina pixkat jai giroan jarriz, dramarik gabe, orduan, ea lortu dudan. Bai, karo, beak pregoia entzaiatzen duen bitartean nik bebai zerbait egin behar dut. Eta etxupina nola bota praktikatzen egon naiz, eta baita zenolako aurpegia ipini behar dudan. Nik badaukat zerrenda luzea. Guztiak ezin ditut aipatu, hori egia da. Baina, adibidez, badaude batzuk ez ditudanak inondik inora galdu nahi. Adibidez, bertsoak, goitiberak, baita ere kukaina, urjolasak, Pinpilin Pausaren poteo travesti horretan ere parte hartu nahi nuke, beti galtzen dudalako. Hainbat ekimen daude, horrela gorri seinalatuta, ez ditudanak inondik inora galdu nahi. Orokorrean, jakitea ikusiko ditudala hainbat gauza ezberdin, ezagutuko dudala azte nagusia agian ezagutu ez dudan ikuspuntu batetik, seguru badaudela ekintza batzuk enekiela ez da egiten zirenik ere, igual nire esparrutik harago joatean, hori da, eta gainera, eukiko dut aukera gure mezua eramateko normalan iristen ez den toki askotara, hori oso garrantzitsua da guretzat. Bai, kaletik, jendeak esaten dit, pregonera, ez dakiz zer, eta hori ikusita lehendabiziko egunean, irten nintzenean, supermerkatura, eta bi ez ezagunek gelditu nindutenean, zorio una pregonera esan nuen, ai ama, eta badakit zer etorreko den, baina ilusioz, gogo handiz. Esan beharra dago, gure konpartzan antolatu dugula txikiturnoak, ez? Txupenararekin egoteko txandak eta badakitu une orot konpartzakide baten bat egongo dela nirekin. Baina, egia da ere, nik jai batzordearekin eta beharekin batera uste dudala kriston kuadria osatuko dugula. Igual konpartza berri bat osatuko dugu baita ere, oso vibrazio onak sentitu ditugulako orain arte eta ez dakit, sentitzen dut kuadria berri batekin pasatuko dudala azte nagusia. Aldaketa nabaria izango da, ni banago ohituta normalean egunean zehar programazioa aurrera ateratzen, azken ordukoa konpontzen eta halakoetan denbora dedikatzea eta ez horren beste disfrutatzeari. Iluntze aldera, heltzen zaigu gure gehiago disfrutatzeko momentua eta aurten egunean zehar disfrutatuko dugu, hainbat ekimene bizitatuko ditugu, parte hartuko dugu hainbat programazio desberdinetan eta zentzu horretan aldaketa nabarmena izango da. Izan ere, konpartzan ziria sartzen didate eta esan didate azte nagusiko txukitera izatetik txukinera izatera heldu naizela. Batez ere, nahiko nuke arazorik eta erazorik ez egotea, danak eukitea jaiak gozatzeko aukera, eta hortik aurrera ni irekita nago, gozatzeko gogoekin, eta gainera itxosnerekin nagoenez kriston konexio hona auki dugula, disfrutatzera.